Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri San Ferminetako Sarasateko azken saiora. San Ferminen bukaerara ailegatzen ari gara, baina gaur gogoz aprobetxatuko ditugu zapi gorriak kendu aitzinetik azken orduak. Bertsoa eta musika eta bertso izanen ditugu gaur. Holtzako guztiak gara gaur emakumeak eta hori ez da kasualitatea. Lanean hasi aitzinetik aurkeztu eginen ditugu. Alde batetik bertxotan, Ane Labaka, Ekine Zapian eta Sarai Robles. Eta bertzetik beraien jarduna musikaz goxatzen, Araitz Bizkai gitarran eta Oiana Alanda zeharkako txirulan. Hasi adia besta bertsolarien agurrekin.
altxa orain sarai eta ekine. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez Divisen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Nahiago genuke gai hau aipatu behar ez bagenu, baina oraindik ere bestaren parte dira eraso matxistak. Atzo arratsaldean, San Ferminetako bigarren kontzentrazio egin zuten hemen ondoko Gaztelu plazan, mugimendu feministan deituta. Kontzentrazio egin zuten orduan, 13 eraso salatu zituzten, horietako 4 intentsitate altuako. Ziur aski gaur gehiago, zanen dire. Iruñean bakarrik ez, Lesakan ere atera dira, karrikara erasoen kontra. San Ferminetan denera 3 gizon atxilotu dituzte bortxa matxistagatik. Eta San Fermin eitzineko asteburuan ere bertze eraso bat izan zen. Zu sarai Iruñeko elkarretaratzean izan zara. Zuekine Lesakakoan. Zer giro sumatu duzue? Berdin-berdintxu zaizkidan hola, berdin-berdintxu gau bela, naiz badakidan San
urbildoran eta sarai. Ez dakit nire sentsazioa ote den, edo zerbait orokortua ote den, baina honitzetan pentsatu izan dut nor bere herriko bestak hurbiltzean badela horrelako derrigortasun bat ongi egotekoa. Egun horietan sozialki ez dugula onartzen inor triste egoterik. Zuek biak iruindarrak zarete. Eta ez dakigu zergatik, baina triste zaudete biak, naiz eta Sanferminak izan. Ez duzue elkar ezagutzen, baina gauzak zer diren, paseo bat ematera atera eta elkarren ondoan eseri zarete biak. Sentitzen nintzen, ia munduko
altxabaen hiruek. Udako bertso saiotan maiz pasatu ohi da bestak hartzen duela protagonismorik handiena, eta bertzelako gaiak bigarren planoan gelditzen direla. Eta horrelakotan zaila izaten da gaien arteko oreka osatzea. Gaur nire lana egiteko eskatuko dizuet. Demagun zuek zaretela gaurko gai jartzaileak. Zeri buruz kantatu nahiko zenukete, edo kontrara zer ez zenukete aipatu nahi. Erasoen errelato bat nola mantendu kanpo, gai hori berriz jarri behar da, berriz gertatzen delako, berriz gertatzen delako. Erasoak dira hogei, da beraz horri egin dei, danik hautsa eman nahi diet, bestazale ez direnek, bestazale ez direnek. Munduaren akabera hemendik kanpo ote da, seiterdietan manifazegoen, ta Palestina aurrera, ta Palestina aurrera. Aldatu nahian ez dena, ontzara salbu ezpenak, gai batzuk dira unibertsalak, ta beste batzuk neskenak, ta beste batzuk neskenak. Ta kantatzea plazerra, genozidio eta gerra, ez alduzue uste pasatzen dela gaur egungo gerra, la gaur egungo gerra. Ta botako dut trabeska, iritzi bat txarra ez da, baietz dioten arren San Ferminak, ez dira zezenen festa, ez dira zezenen festa. Eta solairu, tonua tristetu zaigu, mila gaukai daude baina jendeak, gero humorea nahi du, gero humorea nahi du.
Urbilora enean eta ekine. Zuek biek iruindarrak zarete, baina San Ferminak arte ez zenuten elkar ezagutzen. Lehen egunean elkar ezagutu eta goizaldera arte egon zineten batera. Geroztik bata bertzea egoten den ostatuetara joan zarete elkar ikusteko esperantzaz. Egunero hartu duzue tragoren bat elkarrekin eta musuren bat ere eman duzue. Zukane parrandatik kanpo ezagutu nahi duzu ekina. Eta gaurko zera proposatu diozu. Bokadile batzuk erosi eta elkarrekin suak ikustera joatea. Oraintxe elkartu berri zarete.
berean bakarkari juko zara, baina kasu honetan puntuak erantzuten, eta horretarako altxatuan eta bertze iruek ere bai. Puntuak erantzuteko doinua ere berezia da bi zati bai ditu. Orduan zuek ikusi norra hasita galdetu aneri ez dakitzen nahi duzuen jakin, bere bizitzari buruz, o nahi duzenari buruz puntu batzuk, bale? Juergen ostean triste jartzen ote zara. Juergarik egin gabe daramat bolada. Urte eta erdi behintzat igual behar bada. Behin ama izan nintzen ta hau horrela da. Baina hemen ez duzu lehenengo aldia, ez lehen afaria, ez lehen gosaria. Noizbait egin izan dut bertan safaria, zeren zoologikoa da nahiko handia. Da zenbat kontzentretan egon zara aurten. Ez dakit kontatzen hasi behar nukeen. Batzuk erasotzen dako maiz erantzuten. Entzun behar duenak ez baitu entzuten. Lehen Giputxia zinen eta gaur Nafarra, tartean Bizkaitarra falta zen bakarra. Gaur erdi txuriz nator badaukat indarra, galtza txuririk ez dut horretan naiz txarra. Lehen praka gorria zen, orain da arroxa. Labadoratik pasa
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com. Etorri berriz ere hiruak. Jolas bat eginen du orain. Jolasaren helburua da zuek gehiago ezagutzea. Haunitzetan entzuten zaituztegulako kantari, baina gutxietan zuen buruari buruz. Beraz, nik baieztapen bat eginen dut, eta zuek baieztapen horrekin identifikatuak sentitzen bazarete, hango mikrofonotik kantatu. Ez bazarete identifikatuak sentitzen hemengotik, eta zalantza baduzue erdikotik. Hasiko gara. Lehenengo baieztapena da, bestan nenbilela mobilak galdu edo lapurtu didate. Hangoa bai, zalantza ez. Hori kriston puta da eta ulerkaitz ainoanik aldatu. Nahi nizuke gaur gaiz ez baitut sarri galdu, edo lapurtu maiz ez du ematen baina. Arduratxua naiz ez du ematen baina, arduratxua naiz. Iruñan egin dugu, mila aldiz buelta eta beldur hori izan, arrenik tarteka zeta izateko beta mugikorra ez dut inoiz, askatu hori eta mugikorra ez dut inoiz, askatu hori eta. Beruer gara irten da, alaboren baten Sanfer bestaz nagoenean beti eramaten ditut Kleenexak poltsikoan edo boltsoan. Bai, zalantza eta ez. Gauza naturalak inek
saioa. Goizaldeko ordu txikietan kanutoren bat erredu.
Honekin bukatu ditugu gure lanak, mila esker hurbiltzeagatik, eta bukatu antzinetik agur bat, baina goixago eskatuko dugu kantatzeko.
Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.